1971 urteko otsailaren 2, Irango Ramsar hiria. Egun eta leku horretan sinatu zen eta 1975ean sartu zen indarrean nazioarteko garrantzidun hezegunei buruzko hitzarmena. Azken mendean, Europako hezegune handien 60% inguru desagertu direla kalkulatzen da, eta egoerari buelta emateko ospatzen da urtero, otsailaren 2, hezeguneen mundu eguna. Gaur egun, 8 eremu ditugu Euskal Herrian Ramsarko hitzarmenak babestuta. Denak hezegune handiak dira, Txingudiko badia, Urdaibai edota Pitilasko aintzira besteak beste. Baina badaude hezegune txikiagoak ere, beren funtzioa handienekin pareka dezakeguna. Gaur otsailaren 2, hezeguneen mundu egunean, hain justu hezegunei buruz ariko gara Solasenea podcastean. Ekosistema horiei buruz mintzatuko gara gaurkoan 2 aditurekin. Batek, hezeguneak zaintzearen eta sortzearen alde onak azalduko dizkigu. Besteak, paradoxikoa dirudien arren, zenbait hezegune desagertzeak ekar ditzakeen onurez hitz egingo digu oso gertuko adibide baten berri emanez. Ulia mendira eta Artikutzara egingo dugu bidaia gaurkoan, eta leku horietan Arantzadi Zientzia Elkarteko herpetologo batekin eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari batekin egin dugu hitzordu bana. Ni Iker Aranberri naiz eta hau Solasenea podcasta da. Ongi etorri. Hezeguneak garai batean ustez gaixotasun zenbaitzuren idurri ziren leku horiek ezagutu nahi izan ditugu gaurkoan, hezeguneen mundu egunaren testuingurua, otsailaren 2 ospatzen dena. Ekosistema horiek naturari egiten dizkioten onurak ezagutu nahi izan ditugu eta horretarako aspaldiko lagun batekin egin dugu hitzordua. Nire izena Jon Garin Barrio da eta Arantzadi Zientzia Elkarteko herpetologia saileko zuzendaria naiz. Hemen gaude Ulian, Basoiluako hezegunean. Basoiluako hezegunea edo putzua Ulia mendian eraikitako hezegunetako bat da, handienetakoa. Ulia interpretazio zentroaren parean dago, justu erregearen arroka deritzon begiralekuaren azpian kokatuta. Beste putzu bat, esaterako interpretazio zentroaren ondo-ondoan dago basoan bertan. Jon Garin herpetologoarekin egin dugu hitzordua, anfibioetan eta beren ekosistema edo bizilekuetan aditua delako. Berak, inork baino hobeto azalduko dizkigulako hezeguneen onurak eta garrantzia bera. Hasteko baina, zer dira hezeguneak? Hezeguneak azkenean ekosistema bereziak dira, ura bere baitan daukaten ekosistemak dira, ura eta lurraren arteko trantsizioko zonaldeak dira. Normalean, kasu gehienetan ura agerian geratzen da, baina badaude ekosistema batzuk ere ura ez horren agerikoa dena. Eta hezegun horiek tamalez historian zehar nahiko gaizki tratatu izan ditu gizakiak, denbora luzean zehar asko eta asko lehortu egin zian. Lehortu edo desagertu diren hezegune horietatik batzuk nahi gabe lehortu ziren edo gizakiaren esku hartzerik gabe prozesu naturalen ondorioz, baina beste asko eta asko nahita lehortu ziren gaixotasunak transmititzen zituzten euli eta eltxoen bizileku zirelakoan besteak beste. Eta orain, Jonek azaldu digunez, atzera bueltako prozesuan gaude, alegia hezeguneak berreskuratzen, balio handiko ekosistemak baitira. Duela 15-20 urtetik ona, Arantzadik hainbat eta hainbat putzu sortu ditu Euskal Herri osoan zehar, uste dut okerrez banago 300 bat azken 20 urtetan. Esan behar da, habitat oso erakartzaile eta garrantzitsuak direla, erakartzen dituztelako ez bakarrik beharrezko dituzten bizidun horiek, baizik eta beste hainbat animalia eta landare ere erakartzen dituzte, izan ere bertan bere bizi zikloaren funtzio desberdinak bete ditzakete. Hezegune eta putzu hauen inguruan anfibioak bizi direla pentsa genezake, baina Jonek azaldu digunez, kate oso bat eratzen da putzuen inguruan eta anfibioez gain aniztasun zabala sortzea lortzen da. Espezie batzuentzako putzuak sortzea beharrezkoa da bizirauteko,
izan anfibioak, izan burruntzi eta sorgin horratzak, baina eske gero atzetik etortzen dira, xagusarrak, txoriak, narrastiren bat elikatu daitekena bertan dauden bizidunetaz, eta azkenen ugaztun askorentzako, adibidez, udadanean, putzu hauek ura edateko baliatzen dute. Normalean, bere kaxea etortzen dira animaliak. Egia da, lekuaren arabera gehiago kostatzen dela edo gutxiago, baina, pazientzia eduki behar da eta normalean erantzuten dute. Eta Jonen esanetan, espezie bat edo beste erakartzeko, modu bateko edo besteko ezeguneak edo putzuak eraiki behar dira denek itxura bertsua edo antzekoa duten arren gure begien aurrean. Naiz eta guri ebistan ezegune guzti edo batzuk oso antzekoak izan, bakoitzak badu bere berezitasuna, itzalpean egotea edo guzkitan egoteak baldintza bat izan daiteke espezie bat egon dadin edo ez. Orduan ez baldin badizkiogu putzu gehiago egiten inguruan, arazo bat bilakatu daiteke epe luzera, izan ere ez du kondizio egokirik topatuko inguruan, geroz eta gehiago aberasteko. Eta gertaliteke ere, putzuak denborarekin funtzio hori galtzea, anfibioientzako erakargarri ez izatea, eta orduan inguruan ez baldin bauka beste zegunerik, desagertu egingo da. Horregatik, garrantzitsua da ez bakarrik putzuak sortu edo egokitzea, baizik eta desberdinak izatea. Orduan, badago modurik ezeguneak sailkatzeko edo beren arteko ezberdintasunak antzemateko? Jonen esanetan, bai. Arantzadi zientzia elkartearen arabera, 3 ezegune mota sor daitezke. Bakoitzaren ezaugarrien, burutu nahi duten funtzioen edota erakarri nahi dituzten animalien arabera. Pixkat zailkapen moduan egiten duguna da bereizten ditugu 3 ezegune mota, batzuk izaten dira putzu azalak edo efimeroak, lehortu daitezkenak oso denbora gutxian, ez dakit hilabete batean, 2 hilabetetan, gero daude putzu temporalak, dirala urtearen arabera, urte osoa aberatsa baldin bada euritan, urte osoa egon daitekena urarekin, baina momentu batzutan lehortu daitekena, eta gero daude iraunkorrak edo permanenteak, eta horiek irauten dute denbora guztian urarekin. Uliako putzua esaterako, basoiluakoa, azken mota horretakoa da. Urte osoan izaten du ura, beraz, zenbait espeziarentzat oso mesedegarria izango da, baina beste batzuentzako ez horren beste. Izan ere, evoluzioaren adaptazioaren bitartez, espezie batzuek bilatzen dutena da lehortzeko arrisku gutxi duten ezegune bat, baina beste batzuek harrapakari gutxien dauden putzuak bilatzen dituzte eta ezegune bat basoiluakoaren antzera iraunkorra bada, harrapariak egoteko arrisku gehiago dago. Jonek azaldu digu ezeguneak berreskuratzea garrantzitsua dela oso. Bertako bioaniztasunari mesede egiten baitiete ekosistema horiek, baina Arantzadi zientzia elkartetik batez ere 3 helbururekin aritzen direla ezeguneak zaintzen eta berriak eraikitzen. Entzun. Normalean 3 desberdintzen ditugu. Kasu bereziena izango litzateke, espezie mehatxatu bat baldin badaukagu ingurune batean eta espezieak egoera makurrean baldin badago, egiten duguna da putzuak sortzen dizkiogu berari mesede egiteko. Normalean ez ditulako ezegune egokiak edo falta dituelako putzu sarea egokitzeko, ez? Hori izango zen lehenengo helburua. Bigarrena izango zen orokorragoa. Kasu gehienetan betetzen dana uliako kasua. Hemen ez daukagu espezie mehatxatu berezi bat, baina bai nahi genuena zen indartu bioaniztasuna orokorrean. Orduan, bigarren helburua hori izaten da. 3. helburua berriz, hain justu Arantzadi zientzia elkarteak berriki ireki duen atea da. Putzu eta ezeguneak eraikitzea, baliabide didaktiko gisa ikastetxeekin erabiltzeko. Eta horretarako sortu dute eskoletako Urmael sarea izeneko egitasmoa Donostian. Proposatu dizkiegu hainbat ikastolei edo eskola hezkuntza zentroei, putzuak baliatzea, eduki desberdinak lantzeko, izan daiteke metamorfosia, uraren zikloa, ez dakit kanpoko espezieen garrantzia eta zer nolako mehatxua izan daitezken bertako espezientzako. Egia esan, ekosistema oso aberatsa izateaz gain, hezkuntza mailan gai asko lantzeko aukera ematen du. Arantzadi zientzia elkarteak beraz, eta baita Jonek berak ere,
Ezeguneak eraikitzen dihardute azken 2 hamarkadak espezie zaurgarrienei babeslekuak eskaintzeko eta putzu horien inguruan sortzen den bioaniztasuna areagotzeko. Nolanahi ere eta ezegune edo putzuen desagerpena espezie ugarirentzat kaltegarria izan daiteken arren, ez da beti horrela. Putzuak lehortzea ez dela drama bat. Lehen esan dudan bezala badaude putzu azalak edo efimeroak, temporalak eta iraunkorrak edo permanenteak. Eta azala baldin bada eta lehortzen baldin bada, bizidun batzuentzako ona izango da. Goazen beraz, drama edo ezbehar bat izan ez den kasu bat ezagutzera. Ulia menditik Artikutzara egingo dugu jauzi. Entzuten ari garena da Artikutzako urtegia ustutzean enobi eta errekak egiten duen soinua. 60 urtez urpean egon ondoren, 2019an ustu zuten urtegia eta orduz geroztik Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariak aztertzen ari dira nola ari den bizitza itzultzen eremu horretara. Ezegune normalen esaten zaie leku eze baino azalei, putzu, urmael eta olakoi. Eta Artikutzaren ertzetan eta baziren ezeguneak, baino berez urtegi handi bat ez genuke ezegunen baitan sartuko. Hizketan ari dena Arturo Elosegi da. Arturo Elosegi irurtia naiz eta Euskal Herriko Unibertsitateko ekologia katedraduna naiz. Elosegi ari da bere taldearekin batera behin urtegi izan zen Artikutzako eremua behin ustuta izaten ari den bilakaera ikertzen. Berak azaldu digu berez urtegiek eta ezeguneek oso balio biologiko eta ekologiko desberdinak dituztela. Ezeguneak oso aberatsak diren moduan, urtegiak ez horrenbeste. Urtegiak biologikoki oso pobreak izaten dira. Oso pobreak dira, normalean eraikitzen direlako ura kudeatzeko, ura erregulatzeko eta orduan gora berak izaten dituztelako bere mailan. Orduan tipikoa izaten da urtegien ertzetan, izatea olako banda bat soila, ez daukana ez landarerik, ez horrelakorik. Ura jesten den aldiro, igatu egiten delako, berriz igotzean, gora bera horiekin igatu egiten delako. Artikutza, azkeneko hamarkadetan etzen erabili. Eta orduan ur maila nahiko konstante mantentzen zen eta hori ez da horren nabarmena. Eta alde hortatik, bazeuzkan balio pixka bateko ekosistema batzuk ertzetan, altzadi batzuk eta bar. Esan bezala urtegiak aintzira edo ezegune natural bat, baino pobreagoak izaten dira beti, ikuspegi horretatik. Gainera, urtegien eragina ez omen da ur masa hori dagoen lekura bakarrik mugatzen, baizik eta presatik behera ere. Eta hori bakarrik gero urtegiek eragina handia daukate presatik behera. Normalean urtegietan ondoko ura askatzen da, lakuetan eta betik azalekoa da askatzen dena, urtegietan ondoko eta hori askotan izaten da, oxigeno gutxi izaten du, metal asko eta bar. Eta horrek arrasto hautzen zuen Artikutzako errekako komunitatetan eta nahiko nabarmena zen. 2019an hasi ziren ustutzen Artikutzako urtegia eta orduz geroztik habitat edo ekosistema horri zegozkion zenbait espezie eremu horretara itzultzen hasi direla antzeman du Elosegik. Bi badaude espezie izarrak, ez zeudenak eta orain ja badaudenak eta dira batetik igaraba. Itzule eginda eta orain Artikutzan badago edo egon da hilabete batzuk behintzat pasatu ditu gaur ez dakigu han dagoen eta bereziki ursatorra edo muturleze piriniarra. Hori garai baten badakigu egontzela, gero badakigu urtegiarekin desagertu egintzela eta berriro ere kolonizatu egin du orain sortu berri den erreka berri hori. Edo erreka zarra. Lehenago Jon Garinek azaldu digunez, ezegune bat sortzea edo lehortzea, espezie batentzat edo bestearentzat mesedegarri edo kaltegarri izan daiteke, baina Artikutzako kasua desberdina da. Urtegia ustutzeak oso espezie gutxiri egin omen dio kalte. Bai, kaltegarri Artikutzan oso espezie gutxirentzat. Beste leku batzutan,
inguruan badaude beste aintzira batzuk, beste leku geldo batzuk eta bar, eta horietatik etor ditezke espezie batzuk, ez? Baina Artikutzan bertako espezie guztiak ur lasterretakoak ziren, da beraz honek ez zien inongo mesederik egiten. Badago espezie bat bai kaltetua izan dena, eta da bertako karramarroa. Kontua da, bertako karramarrorik Artikutzan ez da inoiz izan du. Eta ez da izan du, ura oso kare gutxikoa delako, eta karramarroak karea behar du. Eta orain da 10-15 bat urte edo, Nafarroan beste presa txiki bat ustu zen Leurtzako urtegia, hor Labaien gainean, eta agertu ziren karramarro batzuk, eta Nafarroko gobernuak basazain bati esan zion, beste nonbait sartu zitzala. Eta batzuk askatu zituen Artikutzan, eta egia esan asko ugaritu ziren, populazio nahiko handi bat izan zen urtegi barruan. Gero, urtegia ustean, hauek batzuk uste aurretik handik atera egin genitzen, eta beste leku batzutara eraman ziren, eta oraindik badago karramarra, baina noski urtegia beteta zegoenean, baina desinte gutxiago. Nola nahi ere, Artikutzako urtegia ustutzea ez da lan puntuala izan. Azken hamarkadetan hainbat eta hainbat presa eraitsi dira gure inguruan, urak eta naturak beren lekua har dezaten, eta Artikutzaren ustutzea testuinguru horretan ulertu behar da. Urtegi pila bat dauzkagu garai baten sortu zirenak helburu batekin eta helburu hori desagertu egin da. Sortu ziren burdinola baterako, edo errota baterako, edo horrelako zerbaitetarako. Eta orduan, presa mantentzen da, baina erreta aspaldi desagertu egin da. Eta ikusten dugunean, mundu mailan dauzkagu errekak guztiz oztopoz beteta. Europan bakarrik milioitik gora presa eta bar daude. Gipuzkoan bakarrik daude, edo zeuden, 1000 presa inguru, eta horietatik gehienak ez ziren ezertarako erabiltzen. Eta presa bat badirudi gauza txiki bat dela, presa bitako asko oso txikiak izaten dira, baina izugarrizko eragina izan dezake pentsatu, presa bakar batek eragotzi dezakela espezie baten sarrera 100 kilometrotako zona batean, ez? Eta Arturok Oiartzun errekaren adibidea jarri digu. Justu mareak iristen ziren lekuan Fanderia presa egonda luzaroan, Oiartzun errekara izokinak sartzea galaraziz. Behin azpi egitura hori kenduta, izokinak itzuli egin dira. Gaur egun hortaz asko dakigu, badakigu oso denbora gutxian erreka bere onera etortzen dela eta oso kalte txikia egoten dela, presa handiekin asko zere gutxiago dakigu. Presa handi batzuk bai estatu batuetan, Kanadan eta kendu izan dira, Europan oso gutxi, eta hor gainera, arrisku gehiago daudez, presak berak sedimentu gehiago dauzka pilatuta, eta kontu guztia desente zailagoa da. Eta horregatik, Artikutzarena da ikertu nahi izan dugun kontu bat, interes berezia daukalako. Asko ikasi ditekelako. Artikutzakoa beraz, irakasgai ezin hobea izaten ari dela dio Elosegik, eremu osoa laborategi erraldoi bilakatu delako eta denbora errealean ikusten ari direlako ikerlariak ze aldaketa bizitzen ari den garai batean urpean zegoen kokalekua. Eta aurreneko ondorioak ateratzen hasi dira jada, urtegia ustu eta 2 urte eskas pasa direnean. Ondorioak bai ikusi ditugu, hau da, ikusi dugu presa handi bat ustu daitekela oso inpaktu txikia eraginez, edo bat ere inpakturik eragin gabe, eta errekari lotutako komunitateak oso azkar berreskuratzen direla. Gero badaude beste gauza batzuk, agian denbora gehiago eskatuko dutenak, balen aipatzen dituen ibar basoak eta abar, ez? Eta orduan, hor, espero duguna da, urtegiak bete zuen eremu hori dena, estalizuen eremu hori dena, edo gehiena, ze puska txiki batean bertakoek olako belardi txiki bat eta mantentzeko asmoa daukate, pixkat paisaia dibertsiagoa lortzeko, baina bestela, beste guztia bertako basoak estaliko du. Leku batzutan altzadia dator indar gehiagorekin, beste leku batzutan espero dugu pagoak eta aritzak eta barritzatea, eta ikusiko dugu, ze denborarekin ere klima aldatzen du, eta orduan ez dakigu osongi norantz evoluzionatuko duen basoak, baina hor seguro basoa etorriko dela, eta pentsatzen dugu baso horrekin batera, espezie basora lotutako espezie pila bat izango ditugula. Duela 100 urte pasatxo Donostiak Artikutza erosi eta urtegi bilakatu baino lehen zuen itxura bera, edo oso antzekoa izango du eremu horrek
hamarkada batzuen ondoren nalaxe azaldu digu Arturo Elosegik. Espezie batzuk desagertu edo leku aldatuko dira, eta berez, artikutzari dagozkion beste animalia eta landare batzuk berreskuratuko ditu. Bertaratzeko gonbidapena egin nahi dizuegu, Kristina Enea Fundaziotik, bai Uliara, Uliako ezegune eta putzuak ikustera eta ezagutzera, bai eta artikutzara bertara ere, naturak bere bidea nola egiten duen ikustera eta eremu paregabe batez gozatzera. Jon Garinek esan digun bezala, putzu eta ezegunen ikuspegi didaktikoa ere aldarrikatu nahi dugu hemendik, ezagutu, maitatu eta baloratzen dena hobeto zaindu eta babesten delako. Ezeguneak leku ezezagunak izan daitezke askorentzat, beraz, aprobetxatu otsailaren 2 hau, ezeguneen mundu eguna, han eta hemen dauden ezegunetara antolatzen diren irteera eta jardueretan parte hartzeko. Tartean, guk ere, Kristina Enea Fundazioak, irteera bat, erakusketa bat eta aurrentzako tailer bat ere antolatu ditugu. Informazioa kristinaenea.eus webgunean aurkituko duzue. Honen beste emango diogu amaiera beraz saio honi. Espero dugu interesgarri eta baliagarri izango zitzaizuela ezeguneak hobeto ezagutzeko. Besterik gabe, jaso ezazue agur bero bat eta hurrengora arte. Oh, I love you, baby, more than the whole